laugarren urtea da negoetxea irikitzen dola. 2011an 101 lagun izan zian hemen, 2012an 179, iaz izan zian 213, eta aurten espero dugu kopuru hori igotzea, bueno, espero derrazez izango litzateke, baina, bueno. Eta indeuna da, kontratazio profesionalizazioa du zerbitzu hau. Enpresa hartu dunak izena du Raiz, gure asmoa da ondo zerbitzua ondo betetzea, ikusita ze goretan gauden eta ze situazioan. Esan behar, oan arte induela lana bai Caritas eta bai Bolondresako pertsonak, gure aldetikan eskerrak eman, ikiarrizko lan induelako. 3 egun eutia eukiko gu eta behin 3 egun horiek pasata, astebeteko epian ezingo berriro etorri. Hala ere, gizarteratzeko konpromiso bat hartze bau eta behekin banakako proiektuak aste baia, salbuespenak itia egongo ja. 15 pertsonantzako lekua dago, 2 solairuak irekiko gizon eta emakumeak bereizteko, eta bertan emango nadia gozariak eta fariak. Eta orain arte bezala baitare, Bazkaitako bokatak hartzeko aukera izango gue, zurekineko hainbat tabernakin elkarlanean. Honekin ez dugu inoren bizitza konpontzen, ari garena da justo behar horiek, oinarrizko behar horiek asetu. Nik uste azkenian pertsonei eman bertzaien arreta integralagoa izan behar dela, baina zoritxarrez partxe hau beharrezkoa da.